Beira proiektua da asmo bat idatzizko bertsoei beste aterabide bat emateko. Igual bateko bertsogintzan egin nahi baina egin ezin ditun gauza askoi aterabidea emateko proiektua da. Batetik bada hor nire obsesio txiki bat dezimagintzakin liluratu nintzen dula urte asko, eta batera eraman baldin nire dezimagintza iruditzen zait oraindik ere belarria egin gabe dakala entzuleak dezimei dagokionez, eta nire kapazitate teknikoak ere batean mugatuak diela, orduan batetik dezima horiekin abestiak egiteko saiakera bat dago. Gero bestetik doinuen sorkuntza bat dago ratzean, baterako akaso oso egokiak ez dienak oraingoz, baina moldaketa batzuekin balio dezaketenak. Eta gero lagun arte bat, aspalditikan Igor Arrobarna eta bilek 15 eguneko diferentzia dakagu, txikitako lagunak gea, eta badakagu konexio bat. Bilek bea oso musikazalea da, ni oso bertsozalea, eta bakoitza bere esparruan dakaguna gehituz, nik uste lan borobila ateratzen dela. Gauza kurioso xamarra sortu zitzaigun, urte asko daramatzagu 2006an atera genuen gure lehenengo kanta, garai hartan Beira etzen Beira ere, beste gabe Jon Martin eta Igor Arrobarrena ginen, eta kontu izan zen lehengo urtean egoskortu ginela eta esan genuen, ditugun kanta guztiak bildu eta diskoa grabatu behar dugu. Diskoa grabatu genuen, uztaila inguruan edo, eta urrialdea egin genuen aurkezpen prentsaurrekoa. Eta urrian egun hartan, pixkat nik nire bertsobi ibilbidea esplikatzeko bertsolari batzuk gonbidatu nituen, eta berak bere musikari ibilbidea esplikatzeko bere talde hoia gonbidatu zuen. Kontua da, bere talde hoiarekin kontzertu bat egiteko entsaiatu eta entzunda gero nola sonatzen zunarek, pena eman zigula kontzertu bakar hortara mugatzeak, eta hasi ginen probatzen eta elkarrekin entsaiatzen. Eta kontuatu geha, emaitz asko zobia zela eta askoz ere potenteagoa zela, bikote hutsa izatea baino. Eta geroztik, Igorren anaia jotzen du bateria, Mikel Arrobarrenak, Urtziola Ziregi da bajista, eta Gari Amundarain da gitarra jolea. Beraz, zoin 5 pertsonak osatzen dugu Beira. Gertatu zaigun gauza bat izan da, guk diskoa bikote bezala grabatu genuen. Orduan, naiz eta Igorrek gitarrak igual pista desberdinetan grabatzen zituen, bikote bat izaten jarraitzen du, ez dago perkusioik gure diskoan, eta orain entsaiatzen dugu eta bateria jole badakagu, baju bat, beste gitarra bat, eta soinua asko aldatu da. Nik uste askoz ere martxosoago bihurtu dela, eta gainera egon da prozesu bat, kontzertutan ere gu konturatu geha, guztiz kutsu melankolikoa dakan disko batekin hasita, bukatu dugula repertorio askoz ere alaiago bat edukitzen, egunerokotasuneko gaiai ere bertsoa jartzen dizkiegulako, pixkatu umore gehiago ere behartzulako. Diskoak dena ez denean ezer, diskoai izena ematen dion kantua, eta tematikoki ere nik uste nahiko ondo laburbiltzen dula zer den, maitasunezko kantuak dira, 10-etik, ia denak 8 edo 7 behintzat bai, eta bai apropos elkartu ditugula. Egia da, nire berezko joera bat dela maitasunezko bertsoak idaztea. Maitasunezko ez da kasualidade bat kanta hori dena maitasunei buruzkoak izatea. Baina bai, kanpoan gelditu dela igual kantaren batzuk maitasunarekin hain lotuta ez zeudenak, eta egon zitezkenak igual gure gustuz, baina igual koherentzia bat emateko asmotan edo 10-eko pakete hori osatu genuen. Eta baita ere islatzen duna da igual nire 2005-etik 2012 arteko auskalo, nun jarri mugarriak, joerak, igual maitasunari eta maitasun gora berei lotutako bertso sortak idaztetik gaur egun askoz ere gauz
psikologiko, sozial gehiagotara hurbiltzen naiz, igual bertsoak idazten ditudanean, baina nik uste dut diskoaren beharra ere horretxek markatzen zula. Ja, pak bat egin, itxi, eta hurrengo diskoako gauza berriagoak eta beste norabide batetik abiatzen ziren kantak sortzeko idea da. Oso zati zail bat da, ze kanta kanpoan utzi erabakitzearen prozesu hori. Oraingoz kanta bat daukagu grabatua ja estudioan, eskatu digutelako eta presa pixka bat zakatelako, eta hurrengo astetan grabatuko ditugu beste 3 kanta uste dut. Eta gero erabaki bat hartu beharko dugu, pixka bat estutu eta aurten bukatu diskoa, edo lasaiago ibili eta hurrengo urterako ekarri diskoa. Eta egia esan, kantuak berak sortu daude, beste dozena bat edukiko ditugu. Asko aldatu da gure kantak bukatutzat emateko denborak. Lehenik hortanik eskatzen bat ziguten nozbait kantatzeko, behin ensaiatzen genuen eta juten ginen, pixkat bertsolari estiloa. Eta orain ezagutut musikako disiplina, astero gelditzen gea ensaiatzeko, gitarra bat mino gehiago izateak ere zailtzen du asko, behaiek ere ados jarri hor dutelako non jo batek, non bestiak, ze zati egin, eta kantak ere askoz ere landuagoak dira. Eta lan gehiagoak ate, bai grabatzen, bai publiko aurrean defenditzen ere. Beiraren kontzertu bat hasten da, dena ez denean ezer diskoko koloreekin, nahiko urdin hasten da lehenengo 4-5 kantak normalean jotzen ditugu diskokoak eta nahiko pausatuak dienak eta nahiko melankolikoak, baina hor badago haustura bat eta hortik aurrera ja hasten gehan hasten kanta zaharrak, melankolikutsu hori dakatenak, pixkat orain gaurkotasuna edo parodia dien kanta batzuekin, igual hain melankolikoak ez dien bigarren diskoko kanta batzuekin, eta saiatzen nahi geha baita ere kontzertu bakoitza emango dugun lekurako propio egindako sortak egiten. Beti ez da posible, edo beti ez dago denboraik, edo ez dago aitzaki, baina adibidez azkeneko asteburuan Eibarren jo dugunean, gure esku dagoren bezpera zen, orduan gure esku dagokoa oso pertinentea zen, esternatzen genuen edo Aritxulegiri buruzko bertso sorta bat, eta erregeai buruzko sorta bat ere kantatzen dugu, baina nola aplikatu berrizun, bertso sortai beste buelta bat eman berri izan genion. Orduan, saiatzen geha pixka behintzat egokitzen lekuan lekukora. Azkenean, beste talde askotatik ezberdintzen gaituna hoxe da. Guk letrei eman dizakilokegula beste buelta bat nahi dugunero. Diskoak salgai jarri genitun 5 eurotan, 500 ale banatu ditugu, ze ja gelditzen dira dozena bat edo, eta berriak eskatuko ditugu, baina gutxi batzuk, eta bigarren diskoa ere asmo berdina dakagu, gutxi batzuk egitea eta kontzertutan saltzea da gure intentzioa. Azkenean, gure kontzertua entzuten duneak badaki gustatu zaien ez, eta hoi bereko etxeako nahi duen edo ez. Dena den, guk kantak eginela normalean internetea igotzen ditugu, eta gure helburua ez da diskoak saltzea, baizik eta ahalik eta jende gehienak edukitzea kanta horiek. Orduan, jo dezake beirataldea.wordpress.com elbidean hor juten geha eguneratzen gure kontzertutako audioak eta argazkiak eta kantuak eta jartzen ditugu. Eta sare sozialetan ere desiente jartzen ditugu, eginela gauzak igotzen ditugu, eta halaxe, saiatzen.